Kaixo guztioi, bideo honetan ingo dugu 2006ko ekainean agertu zen ariketa bat, eta esaten dugute. Ari eroalez osaturiko 10 zentimetroko aldia duen espirakarratu bat, isa hoi plan horizontalean kokatzen da, bale? Da izango da gure laukitzurako espira, alde bakoitza 10 zentimetrokoa izango da, eta isa i o planoan dago, bale? Isa i planoan jarrita dago. Horretaz aparte, badago eremu magnetiko bat, OZ-an norabide positiboa daukana, hemen irudikatu duguna, gogoratu, definitu behar dugula baita ere, espirakarratu honen gainazalaren vektorea, eta definitzen dugu bere vektore normala. Beraz, gainazal vektorea izango da, hau, kasu honetan, beren paraleloa izango dela. Horregatik nahiz eta hemen jarri perpendikularki, eremua eta plano hau perpendikularrak dira, baina gu gainazala definitzeko nola erabiltzen dugun vektore normala, bi hauek paraleloak izango dira. Hortaz, ja lehenengo gauza, ondorio estatu dezakeguna da, bien arteko angelua 0 balio duela. Hau da, gainazala eta eremuaren arteko angelua 0 gradu neurtzen duela. Esaten digute, eremu magnetikoa ez dela konstantea. Aldatzen dela denborarekin modu honetan. Modu sinusoidal batean, agertzen da sinu omega t. Bale, eta esaten digute, B0 konstante hau balio duela 0,5 Tesla, eta omega, abiadura angeluarra, balio duela 10 pi, hemen datuetan jaso duguna. Bale, bazkatzen digute kalkulatzeko, ea zein den, espiran, induzitzen den indar elektroeragilaren balioa. Eta gero galetzen digute berdina, baina T berdin 0 unean. Beraz, indar elektroeragilea kalkulatzeko, Faradayren legea erabiliko dugu. Faradayren legea aplikatzeko goratzen dugu honek emango digula indar elektroeragile induzitua. Eta horretarako egin behar dugu fluxu magnetikoaren deribatua denborarekin. Eta gero negatibo bat jarriko diogu. Lehenik eta behin kalkulatuko dugu zein den fluxu magnetikoa, edo behintzat nolakoa den bere adierazpena. Egiten badugu biderakadura eskalarra, goratu jarri behar dugula bi vektore hauek sortzen duten angeluaren kosinua, lehen komentatu dugu angelu hori 0 balio duela, beraz kosinua bat balio du, beraz horrela geratzen zaigu fluxu magnetikoa. Horretaz aparte, gu badakigu indar elektroeragilea agertzeko hemen zerbait denboraren menpe egon behar dela, edo azalera edo eremua. Kasu honetan, esaten digute eremua dela, denborarekin aldatzen dela, beraz jartzen dugu bek baduela terekiko menpekotasuna, eta ese jartzen dugu horrela dakigulako konstante izango dela denbora guztian zehar. Bueno, ikusten dugu, komentatuak bat, egiten dugu derivatua fluxuarekin, fluxuaren lekuan jartzen dugu hemen lortu duguna, eta ikusten dugunez, konstantea biderkatzen badago funtzio honekin, konstantea atera dezakegu derivatutik. Beraz, konstantea kanpora, eta egin behar dugun derivatua da eremu magnetikoarena. Eremu magnetikoaren adierazpena denborarekin da hemen daukaguna. Egiten badugu derivatu hori, azkenean da derivatu temporala, konstante bat bider sinu bat. Beraz, konstantea ateratzen dugu, azkenean egin behar duguna da sinu baten derivatua. Sinu horrek barruan, bere argumentuan, dauka funtzio bat. Hemen jartzen dut izaren menpe edo teren menpe. Eta goratu, sinu f izaren derivatua dela. Biderkatu behar dugu aurretik, barruan argumentuan dagoen funtzioaren derivatua bider eta sinu izan barrean kosinu bihurtzen dugu. F isa kasunetan da omega t. Omega teren derivatua balio du omega, kantzen diogula t. Beraz, omega hori, kanpora atera behar da, hemen jartzen duguna, azkenean, identifikatzeko omega hau izango da derivatua, argumentuaren derivatua, eta bestetik, hemen, kosinu omega t izango da kosinu f isa. Eta B0 zer da? B0 izan da, kanpora atera duguna, konstante bezala, goratzen dugu, konstantea kanpora atera dugu, B0 ez daukainolako menpekotasunik denborarekin. Beraz, hau da, daukagun derivatua eremuarena, azkenean hemen dagoena, eta hori da erabiliko duguna hemen sartzeko, eta orduan da derivatua, hau guztia, bider azalera. Beraz badakigun lakoen derivatua. Gogoratzeko indar elektroeragilea da hau, baina negatiboan jarrita, eta hortik abiatuko gara. Ados, negatiboa jartzerakoan, jartzen dugu negatiboa, baina adierazpena berdina da. S bider P0, omega, kosinu omega t. Bale, S da azalera. Esaten diguten ez lauki itxurakoa dela, eta alde bakoitza 10 zentimetro, iten dugu 10 zentimetro bidera 10 zentimetro, 1 zentimetro karratu, baina pasatu behar dugu metro karratuetara. Beraz, 1 zentimetro karratu, bihurketa faktorea erabiltzen, lortzen dugu direla 10 ber minus bi metro karratu. Beraz, gure azalera hau da. Bestetik B0, datu bezala ematen digute dela 0,5 jartzen dugu. Omega izango da 10 pi, datu bezala ematen digutena, eta kosinuaren barruan baita ere 10 pi jartzen dugu. Oratu T dela
gure aldagaia berazte ez du aldatu behar. Beraz orain, hauen arteko biderkadura egingo dugu ikusteko nolakoa den indar elektroeragilaren adierazpen orokorra. Kontatuko zinetenez lehen negatiboa hau falta zitzaidan, ja jarrita, egiten badugu hau, ematen digu minus 0,05 bider pi, eta kosinua berdin jarraitzen du. Beraz, indar elektroeragilaren adierazpen orokorra teren menpe, hau da, funtzio temporal bat, izango da, hau. Eta hau da, eskatzen zigutena, denboraren funtzioan. Horrein galdetzen digute, t berdin 0 denean, zenbat balio du hau, horretarako, t jarrita dagoen lekuan, 0 bat jarriko dugu. Beraz, t berdin 0 unean, egin behar duguna da, adierazpen orokorrean, t dagoen lekuan 0 jarri, hemen 0 jartzen dugu, 10 pi bider 0, 0 balio du, eta kosinu 0 bat balio duenez da, bat bider hemen daukaguna. Hortaz, indar elektroeragile induzituaren balioa hasierako unean, izango da, minus 0,05 pi volt. Eta hau da, lehenengo ariketak eskatzen diguna. Hirugarren atalak esaten diguna da, eremu magnetiko konstante bada denboran zehar, hau da, hau izatari uzten dio, eta dauka balio jakin bat, honako honetan ere lortu daiteke korronte induzitu bat. Espira modu aproposean mugiaraziz. Hau da, orain egin duguna da, espira hau mugituko dugu, eta eremua jarraituko du konstante izaten. Deskribatu korronte induzitua sortuko duen, espiraren mugimendu bat sortuko duena, eta beste bat, korronte induziturik sortzen ez duena. Gogoratu behar duguna da, korronte induzitua lortzeko, fluxu magnetikoa ezin daitekela konstante izan. Vale? Fluxu magnetikoa aldakorra izan behar da denborarekin, eta horrela lortzen dugu indar elektroeragilea eta indar elektroeragilearekin korronte induzitua. Hori da argita garbi izan behar dugula. Fluxu magnetikoa konstantea ez izateko hiru aukera daukagu. Lehenik eta behin eremu magnetikoa aldakorra izatea, atalean izan dugun bezala, baina kasu honetan esaten digute ez. Eremu magnetikoa konstante izan behar duela. Bestetik, espiraren azalera aldatzea, hau da, azalera txikitzea edo handitzea, baina horri buruz ez digute hitz egiten, esaten digute espira mugitu dezakegula, ez deformatu. Eta geratzen zaigun aukera bakarra da, angelu hau, eremuak eta espirak sortzen duten angelu hau aldakorra izatea denborarekin. Beraz, deskribatu behar dugu mugimendu bat zeinetan hau konstantea den, eta beste mugimendu bat zeinetan hau ez den konstantea. Imaginatu espira hau daukagula, eta hasten dela trasladatzen, mugitzen dela, hemetik hasita, mugitzen da eskumarantz. Vektore hau eta vektore hau sortzen duten angelua berdin esaten jarrituko du. Espira hor egon beharrean hemen badago, bai, imaginatu orain hemen dago la espira, bere vektore normala horrelako izango da, eta bere vektore normala eta eremuak sortuko duten angelua jarraituko du 0 izaten. Beraz, nola ez den aldatzen, eta beste guztia ez den aldatzen, hau ez da aldatzen, eta hau ez da sortzen. Beraz, noiz ez da sortuko korronte induzitua? Ez da sortuko trasladatzen dugunean. Trasladatu. Trasladatzen dugunean gure espira ez da sortzen. Aldiz, ni hau hasten banaiz biratzen, hau da, orain horrela dago, baina birakasten bada honela, egongo da momentu bat, zeinetan hasieran horrela dago, eta honela dago gure vektorea. Baina ondoren horrela zerbait badago, nire vektorea horrelako zerbait izango da, eta egongo da momentu bat zeinetan vektorea honelako izango den. Hau da, biraka hasten bada ardatz honen inguruan, ikusiko duguna da, S hau aldatuko dela, hasieran gorantz dago, gero eskerrerantz, beherantz, eskumarantz, eta biraketa horren ondorioz, vektore honen eta honen arteko angelua aldakorra izango da. Beraz, noiz gertatuko da hau eta hortaz korronte induzitua izango dugu? Biratzen dugunean gure espira. Hau da, biraketerakin lortuko dugu angelu hau aldatzea. Traslazio batekin, trasladatzen badugu, bi hauen arteko angelua konstante izango da, eta nola beste gauza guztiak konstanteak izaten diren, ez dugu lortuko korronte induzitu bat.